Hiru hizlari izango ditugu gurekin. Batetik zuen eskubi-eskubixan Saioa Soa Zubizkar, bera, udaleko arkitekto aholkularia da. Bigarrena erdixan dagoena Ester Zarrabeitia, DBG Zati dator, eta hirigintza eta birgaraitze arduraduna da bea. Eta hirugarrena, Ula Iruretagoiena, Donostiko Arkitektura Eskolako irakaslea da. Aipatu duten moduen, Debako elburraldie bera esan genke landagunek presentzia handize dekon udalerri bat dela, eta bertan hainbat nukleo txiki edo auzo kokatzen diesela, ez? Halan dabe, esan, hor ikusten duzu esenak, Lastu, Gajuizkoa, Endoia, hainbat, gainera Debako azalera guztizen ziur sakabanatzen diesenak modu orekatu baten. Bestalde, dekoguz bi herrigune nagusi, Itziar eta Deba herrigunea bera, nun bertan pilatzen diezen, bertako landa auzo txiki horren, gune neuralgiko moduen, ez? Izen, ekipamentuek, zerbitzuek, tabernak edo bestelako, herritarrei beharrei erantzuteko asmoen, hor zerbitzu pilaketa. Halan dabe, abian dekogun prozesu parte hartzaile honeri lotute, eta Debako herrigunera gerturatute, ez da? Ikusten dugu benetan Debako herrigunie, Debako udalerria moduen naturak presentzia handize daukon leku bat dala. Eta deko hain presentzia handize, inkluso, planteatzen dugunien etorkizuneko Deba zein izango dan, edo gaur egun indarrean dauzen arau subsidiarioen berrikuspen bat aurreikusten danien, eta zelako etorkizuneko Deba eukingo gunien, kasi-kasi, Debako herrigunea, inplantetan danien kokapen honetan kokatzen da, historikoki, ez? Kokapen on bat zalako, garraio bide on bat eukolako, itsasoagaz konexio ona, errekagaz konexio ona, lurraldeagaz, gorantza Itziarrera barna konexio ona, eta gaur egun bestalde, Debako etorkizunaz berba egiten dugunien guzti hori ikusten dugu muga bat izango baza moduen, ez? Oztopo bat, kasi-kasi Debako udalerria, harresituta egongo balitz moduen natur ingurune batez. Aukerak ikusi barik lurralde horreri ikusten dutzeguz zailtasunek edo pegak, egunen baten hazkunde baterako, egunen baten, kostalde horretan zeo zer egiteko, beti daukogu edo kostas, edo puertos, edo dekoguz beti ingurune natural horrek baldintzatzen dozkuzen hainbat legedi hor edo zer egiteko, ez? Baina gainera ez die muga bakarrak ikusten dugu zenak, edo ikusten dugu gainera bai nazional 636 lauk eta bai trenbidiek, ja behin harresitu sentsazio hori ikusten dugun Deba udalerri hori gainera zatitu egiten dozkula. Nik uste dutena, hori buelta bat emon beharko genkela neurri baten, eta ikusi guzti hau aukera baten moduen, ez? Aukera bat benetan etorkizuneko Deban inguruen pentsetan gabizenien guzti horrek, bertan biziko dien pertsonen bizitza kalitatien zelan hobetu leikien ikusteko, zelan benetan, Debako biztanlien naturara gerturatzeko ze aukera ona dekien ikusteko, edo trenbidie zelan oztopo bat izen bali bakarrik, zelan aukera bat badan, Deba gainontzeko inguruko herrizekin komuniketako, edo gaur egun, konparazio baten, ez, Itziarko herriguniek zerbitzu asko eskaintzen dabezen moduen sekula ez dago eukingo Debak daukon trenan aukera hori, eta hori benetan inguruko herriagaz konektetako kriston aukera bada, ez? Eta batez be, uste dutelako etorkizuneko Deba horretan pentsetan gabizenien, benetan pentsatu behar duguna dela, bertan gaur egun bizi dienak zein etorkizunien biziko dienak zelan nahi dugun bizitzie. Orduen, hori pixkat aztertzeko batzutan zentretan gara edo pentsetan dugu, venga, hazkundea, etorkizuneko Deba, eta etorkizuneko Deba pentsetan dugu hazkunde berrietan, pentsetan dugu, venga, nun ipiniko dugu gure gune berria, ez? Eta gaur egun, hor, Amillagan bagabiz azkenengoko ikutuek emoten, edo Zion, ber zelako hazkundea egiten dugun, baina askotan ez gara txertatzen benetan ja eraikita dekogun lurralde horretan zer pasatzen dan, eta benetan ze gabezi dekoguzen edo ze behar dauen herrigune horretan, ez? Orduan pixkat egin dutena izen da, zuei traslado, danok ikusten duzu hemen ilunen dauen franja horretan, ez? Izango zan Debako hasierako asentamentu historiko hori, eta beraiek jarraipena ematen dutzie bai Ifar kaletik gorantza edo bai Astillero kaletiko Zioraino, Nire ustez, kasi-kasi bizi kalitatien aldetik begiratuko bagendun, ekiparabliek izen ahalko zien zonalde batzuri. Dau zonalde lau baten, Irisgarritasun aldetik aukera onak deukiez, ba, lautada horrek eskaintzen dutzelako, baina oso accesible deki autobusa, oso accesible daukie trena, zerbitzuak, dendak, osea, oso accesible dauke dana, ez? Bestalde, nahiz eta lautadan egon, bai, hondartzaldeko gune horretan eta bai Osion, ja bizi kalitatea ez da berdina. Osion adibidez, nahiz eta relatibamente gertu egon erdigunetik, tarte horretan ez dau komertziorik, ez dau bizitzarik, orduen kasi-kasi hau isla bat lez ulertzen dugu, nahiz eta trama urbanoan kontinuidade baten egon, ez? Nahiz eta benetan espazio publiko jarrai bat aukin hor, ba, bizitzarik egote ez horrek berak isolatu dauelako, ez da? Beste alde batetik, goiko partien egiten badugu reflexio edo, hondartza inguruko gune horretan, berez oso gertu dau be bai erdigunetik, baina horrek bai muga fisikuek, ez, trenbideak, alamedak, nahiz eta alameda oso gune on bat dan egoteko udan, ba, neguen barrera handi bat da, bai, hotza egiten dauena eta inor ez dauena gauaz. Eta gainera gero errepidea pasau behar dozu, ez? Orduen, esan geinke nahiz eta antzerako karakteristikak aukin ahal dabezen gertutasunan aldetik edo fisikoki, bere posizioagaitik, ba, benetan bertan biziko danen beharrak eta nahiak ez diezela berdinek izango etorkizuneko plan hori eitera aldera. Dan berdin da. Azkenengoko, hazkundiek izango zien, bate, ja behin lautadako gune guzti hori okupaute dauenien mendizen gora egiten dugunak, ez? Lehenengoko hazkundie, Agirretxe ingurukue eta gune hau izango litzekena, egiten da pixkat natura errespetatute. Bueno, orografiara moldatzen da, kale estuek, kurbak, garai haretako hirigintza, ez? Baina gaur egun, claro, ezin dugu konparau hori, nahiz eta maldan gora egon, ba, Lisburun eraiki dan gune barriagaz, ez? Irisgarritasun aldetik, nahiz eta biek gaur egun ez dekien apenas komertziorik, ez zerbitzurik, ez holako ekipamenturik, benetan batien edo bestien bizitzie, ba ez da bape, ekiparabli, ez, esango geunke. A ber, kontue da, behin ja ikusten dugunien trama urbano guztia eta konturatzen garenien benetan Alameda, eta oin prozesu parte hartzaile honek abian daukona, izango ahal dala, ez, bakarrik oztopo bat, eta hor inguruen sortzen jakuzen trenbidea, hor sortzen jakun nazionala, oztopo moduen ikusi barik, ikusi beharko gendun benetan eremu guzti horrek ze aukera eskaintzen doskuzen, hor aipatu dugu zen auzo ezberdinetako biztanleen bizitza kalitatea hobetzeko, ez? Eta horretarako ezinbestekoa da espazio hori integratie gainontzeko auzo horretako espazio publikoen sarien baitan. Zetako ulertu behar dugulako Debako udalerri guztize josite dauela bata bestiekin. Batetik bestera joateko mugikortasun aukera on bat aukiteko, erreza izateko edozein pertsonantzako, edozein kolektibontzako batetik bestera joate edozein ordutan, eta orduen uste dut dena da benetan Alamedako eremu horrek eskaintzen dozkuzela aukera pilo bat, ba, gaur egun hiri trama urbanuen dauzen, irisgarritasun arazuek, edo dekoguzen zailtasunek kotxiekin aparketako, edo trama kontinuo horren gabezia, ez, behin hasi Alamedako punta batetik, eta zubi zaharrerainoko daukogun aukera hori dana espazio kontinuo bat izateko, eta hori bera berien, konektatzeko, ditu, goizen ikusten. Zati bitxi ikusten. Bueno, azkenien, hurrengo. Bai, hortxe ez da. Gure notxuen traslladau da, azkenien zuriz gelditu dan eje guzti horretan, batez be pilatzen jakuzela mugikortasunagaz harreman handize dekien pilo bat elementu, ez? Ez bakarrik Alameda aisialdirako eremu moduen, sino Alameda konexiorako elementu moduen, osea, Debako herrigune guztia elkarlotzen daben elementu moduen, ez? Hor dekoguz aparkalekuek, dekogu autobus parada, dekogu taxia, dekogu trena. Hemen behar duguna da guzti horrek ikusi barik, jo, ke putada, hemen daukogu tren geltokia eta ETSek derrigortzen dosku hau, eta derrigortzen dosku bestea, eta Puertosek hau, eta bestea, jo, nik uste dut benetan horrek guztiak aukera emoten dauela hor trama urbano jarrai bat aukiteko eta Debako eraikitako auzo ezberdinen bizi kalitatea hobetzeko eta horretarako, ba, uztartzi elementu hori eta txertatzi gaur egungo trama urbanoen barruen ja izango dala kriston aukera Debako herriantzako. Yo os voy a comentar sobre los retos del urbanismo en Deva desde una mirada, bueno, un poco Saio ha comentado la mirada municipal y yo desde nuestra posición, pues a nivel comarcal, lo que queremos es Tratarlos desde esa mirada supramunicipal. Y primero os presento, bueno, esta visión desde Google Maps del entorno urbano de Deva que vemos, y en el que quiero hacer una reflexión. Ese entorno urbano que recoge Deva y que si no existiera el límite, vamos a decir, administrativo municipal que separa el río, separa Deva de Mutriku, pues podríamos hablar de un entorno urbano que recoge los dos márgenes del río en su estuario. Y tras esta reflexión, bueno, voy a dar una serie de pinceladas sobre los planes en los que hemos trabajado estos últimos años, en estos entornos que superan lo municipal, y en este caso son de Deva y de Mutriku, en el entorno del río Deva. Uno de ellos es el Plan Especial del Estuario del Río Deva, cuyo avance redactamos ya hace unos cuantos años y que recoge eso, precisamente las dos márgenes del río en el entorno del estuario, desde el puente peatonal hasta la costa. Y el otro de ellos es el plan de acción del paisaje del río Deva desde Sasiola Astigarribia hasta su estuario, entendiendo que el límite es el puente, que es el que separa el suelo urbano del suelo no urbanizado. Primero voy a hablar del plan especial del estuario y de sus retos. Como os decía al principio, el plan especial del estuario lo que hace es desarrollar un entorno, un espacio urbano de interés municipal y comarcal. Y eso de, en su origen, las normas subsidiarias de Deva, las actuales, las vigentes, tanto en Deva como en Mutriku, plantean en su momento una ficha única que establece qué hay, desde el planeamiento, vamos a decir, general, establece qué se plantea en ese único entorno, algo que en su momento, pues, fue interesante y qué es lo que plantea el desarrollo del plan especial, ¿no? Que se plantea desde esa ficha. Esta es la ordenación que se plantea en la fase de avance. No quiero entrar en detalles, pero al final estamos viendo un único espacio urbano con el río como oportunidad de conexión en ese espacio urbano, y al final lo que plantea el plan especial es esa unión, esa conexión peatonal de todo ese entorno urbano que se cierra en conexión con una nueva pasarela que a su vez plantea una nueva dársena deportiva en la margen izquierda del Mutriku, con un equipamiento supramunicipal y sobre todo mucho espacio para disfrute de los debarras, ¿no? Aún estando en un espacio que supera el límite municipal, ¿no? Estamos hablando de Deva y de Mutriku a la vez. Este es un documento que se redactó con muchísima participación y sobre todo con participación de la cantidad de agentes implicados supramunicipales que hay en este entorno, como podéis ver en las delimitaciones, ¿no? Vamos a decir que las delimitaciones azules son las de dominio, servidumbre, ribera, dominio y servidumbre del público marítimo terrestre. La color magenta es el área donde es competente puertos, la granate es la carretera donde es competente diputación, carreteras, como no puede ser de otra manera el río con las competencias de Ura y de costas. Bueno, al final aquí hay una amalgama de instituciones que en esa superación del límite municipal nos presenta un entorno complejísimo para poder ordenar y actuar desde el ámbito municipal, ¿no? Porque el desarrollo del plan especial es competencia municipal. Por otro lado, como os he comentado, os voy a hablar del plan de acción del paisaje del río Deva, desde Sasiola y Astigarribia hasta su estuario. Esto se trabajó también hace unos años y al final plantea una serie, es un plan de actuaciones que plantea bajo tres líneas estratégicas en un entorno que va desde el puente, que comentábamos antes, que era el límite del plan especial del estuario, hasta Sasiola Astigarribia, ¿no? En sus márgenes. Es un documento que, vamos a decir, engloba una serie de actuaciones con una ordenación del territorio y que plantea tres líneas de actuación, tres líneas estratégicas de actuación. Una de ellas es la apuesta por la conservación, recuperación y puesta en valor de la riqueza natural del río y sus márgenes. Otra es la apuesta por la variante de Sasiola del Camino de Santiago, por la costa. Como sabéis, en magenta tenéis lo que sería el Camino de Santiago. Esta es la variante de Sasiola, que hoy en día ¿cómo se dice? No se promueve, Promueve. Sí, no se impulsa por la peligrosidad que tiene la carretera. A su paso, al final, el Camino de Santiago actualmente pasa en una serie de tramos por la carretera, y lo que plantea, bueno, es una serie de tramos alternativos, entendiendo que, bueno, este entorno en su unión entre Deba y Mutriku, pues tiene lugares de interés geológico, un montón de yacimientos muy importantes de la época del Paleolítico, bueno, y plantea una serie de actuaciones ligadas a esta línea estratégica. Son muchas, no nos podemos centrar ahora mismo. Y luego una tercera línea estratégica que apuesta por el acercamiento al río de modo respetuoso con el ecosistema fluvial y el medio natural en dos entornos, el de Sasiola y Astigarribia y el de Casacampo Arzaba, dejando, vamos a decir, el corredor ecológico de Arno y Zarraitz, bueno, respetándolo. Bueno, nire ikusten duzu ez dudala irudirik ekarri eta arkitekto batentzat hau da, bueno, gauza oso arraro bat, bueno, baina, gaur hona nire papera gehiago da, bueno, ba, bi ikuspegi hauek, kontekstu horrela, teoriko batean, jartzeko, ez? Lehenengo entzun duzue Saioak nola, hitz egin duen, plangintzaz, ez? Hirigintzaz, eta, bueno, ba, eta gero, ez, eskalaz aldatu dugu, eta Esterrek, ez, Debako herrigunea, tik aldendu, ez, eta lurralde, ez, berak hitz egiten du udalez gaindiko eskala hori, eta, bueno, nire lehenengo, bueno, terminologia edo lehenengo ideia da, zeinen garrantzitsua den Alameda, bezalako pieza urbano bat, aztertzerako garaian, lurralde begirada batetik egitea. Ez? Pixkat gaur hemen egiten ari garen horretan, ez? Nik saiatuko naiz hori biribiltzen, ideia teoriko batekin. Orduan, lurraldearen begiradak egiten digu hor Google Mapsera joateak, ez? Aldentzeak, eta distantzia hartze horrek, ahalbidetuko digu bestelako irakurketa bat. Irakurketa bat zeinetan, azalduko den, kasu honetan Alameda, ez? Hor fokoa jartzen ari zaretelako, baina osotasun baten, pieza bat bezala, ikustea. Eta osotasun hori ikustearekin batera, konplexutasuna, ez? Bueno, ikusi duzue Esterren mapa horiek, ez? Aldentzen garenean, bat batean zenbat gauza hasten diren, elkarren artean, erlazionatzen. Bien, aurreitzaldi horretan, jostea, konexioa, lotura, ez? Horiek dira, behin eta berriz entzuten ditugun gauzak, eta hirigintzatik edo plangintzatik hori ari gara, asko, indartzen, ez? Kohesioa, lurraldearen kohesio horretan. Orduan, lurraldearen begirada horrek edo distantzia hartze horrek, baimenduko digu esan bezala bestelako ikuspegi bat, eta horrekin lehenengo, ideia, eta da, lurraldearen egituraketa, ez? Bat ikusteko, mapa, hori, ikusiko, agerian agertuko litzaigukela, ez? Bakarrik pieza hori, ez, aldenduz eta saiatzen ikusten, ze beste elementuekin dagoen harremanean. Ez, ze balio daukan Alamedak geoparkean, ze balio daukan, Alamedak, ba, ez dakit, bestelako, ba, ez, baserri sistemarekin, ez, horrelako beste, ez, ikuspegi, aldaketa, horretan. Orduan, lurraldearen, egituraketan agertuko dira, bueno, zenbait elementua, identifikatuko ditugu, ez, zeintzuk diren, lurraldea sostengatzen dutenak, ez, egitura sostengatzen dutenak, Eta niretzat oso interesantea da ariketa hau egiterakoan, ez? Begirada aldentze horretan, ze ja desfiguratzen dira pixkat muga administratiboak eta ari gara, ba, ez, bestelako harreman mota batzuk ikusten eta ez hainbeste administratibo. Badakit gero, ez, hori errealitatera eramaterakoan, jarri behar ditugula muga administratiboetan, baina irakurketa bat egiterako garaian nik uste dut zirriborratze hori klabea dela, ez? Eta horretarako lurralde ikuspegia barneratu egin behar da begirada edo irakurketa horretan. Orduan, behin egitura elementuak eta elementu egituratzaile horiek ikusterakoan, identifikatuko ditugu orduan egiturak eta baita ere azpiegiturak, ez? Direla, zerbitzu ematen dutenak, ba, egitura nagusi horiei, ez? Eta ulertzeko, ez, zertaz ari garen niretzat, irudi bat izan daiteke basoarena, ez? Saiatu behar garena basoa ikusten zuhaitz bat aztertzen dugunean, ez? Hau da, ez dagoela ezer, gure lurraldean modu isolatuan funtzionatzen duena, ez? Eta horrela baldin badago, patologia bat da, ez? Osea, gaizki funtzionatzen duenaren seinale. Ze zuhaitz bat, irakurtzen dugunean beti, ez? Areago baldin badago eta lurraldean ikusten baldin badugu beti, ari da bizitzen eta ari da harremantzen, beste hainbat, zuhaitzekin eta ingurune batekin, ez? Orduan, hori, irudi hori gustatzen zait beti, ez? Lurraldearen edo hirigintza egiten ari garen, lan hau azaltzeko garaian. Eta horrekin batera, beste ideia edo kontzeptu edo terminologia bat, eta da, lurralde egitura metabolikoarena, ez? Hau da, pentsatzea lurraldea ari dela funtzionatzen, ez? Modu metaboliko batean, hau da, gorputz bat izango balitz bezala, ez? Hau da, lurralde batean egongo da bere arnas, organoa, egongo da bere bihotz organoa, egongo da, giharrak, ez? Eta mugimendua ematen diona, ez? Eta guzti horiek identifikatzea eta jakitea nola ari diren bata bestearekin, lanean, diagnosi bat, egiteko, oso garrantzitsua da. Eta metabolikoa, orain, da, kontzeptu bat, ez dakit, garaikidea eta arraro egingo zaizue, baina hirigintzatik oso berria da begiratzea lurraldeari pentsatuaz gune artifizialak edo gure bizitoki, gizakiaren bizitokia dagoela ingurune naturalarekin, lanean eta ekodependentzia bat dagoela denaren artean, ez? Tamalez asko zentratu garelako, eraikia dagoen, guneetan modu hori isolatuan, ariko balira bezala edo, ingurunea, gure, ez, gu izango edo jerarkia bat sortzen, giza bizitoki eta testuinguru naturalaren artean. Orduan, metabolismoan, pentsatzen edo gorputz bat bezala, ez, lurraldea gorputz batekin alderatzean, nik uste dut, ez, beste leku batera eramaten gaituela azterketa, garaian. Eta uste dut horretan zaudetela, ez? Hau da, zer den Zumardia lehenengo, ez, saioak egin digun, analisi horretan, Debako herrigunean, eta gero, ez, aldentzen garenean zer da, lurraldez gaindiko eta gainontzeko, udalerri edo ingurunen, naturalaren baitan edo, baita ere artifizializatutako beste elementuekin harremanean zer den. Orduan behin, begirada edo irakurketa hori eginda daukagunean, badator, ez? Estherrek egiten duen lana, ez? Azkenean dela plan bat markatzea, ez? Eta hori da, plan orokor baten funtzioa, ez? Behin, daukagunean, ulertzen dugunean zertaz ari garen, zer falta zaion, zer den disfuntzionala metabolismo horretan, ze lotura falta diren, ze harreman, ez sinergikoak dauden, baina egon daitezkeen, ez? Guzti hori behin identifikatuta, dagoenean, ez? Egiturak, azpiegiturak, eta, ez? Elkarren arteko harreman, mota horiek, plan bat behar da, ez? Hori eraldatzeko edo behar duen hori martxan jartzeko. Eta plan orokorra edo hirigintza edo udalerriaz gaindiko bestelako planekin batera elkarlanean jarriaz, depende zein den eragiteko espazioa edo lurralde pieza, izango da udal mailan edo agian udalez gaindiko beste plan batzuk sortu behar dira, ez? Depende diagnosi hori eta depende zerekin ari garen. Orduan, plana niretzat da lan marko bat, denon artean edo, eta adostu egon behar duena denon artean, ez? Eta orain, gaurko hemen biltzen gaituena deitzen dena zaintzaren hirigintza, beste ideia bat eman nahi nuen, niretzat feminismoen pentsamenduak, ez, zelan eragiten dion hirigintzari eta nola elkar elikatzen duen. Eta da, pentsatzea plan bat edo hirigintza egitea ez daukala zentzurik ez baldin badago jendartearekin, ez baldin badoa jendartearen akonpainamenduarekin. Eta hau ez da gauza demagogiko bat, baizik eta benetan plan bat edo plan batek ekartzen duen gogoeta maila, ez, hasieran esaten nizuen, ez, prozesu parte hartzailea edo, ez, hori, lan mailak sortzea eta lurraldean bizi diren pertsonen artean, egotea pentsatzea, pentsatzen zelan dagoen momentu honetan, lanean eta nola egon daitekeen, ez? Ariketa, horren, hausnarketa, gune horiek, hori oso boteretsuak, direlako beren baitan, eta, plan bat kasi aitzakia plan, hirigintza plana, plan orokorra izan daiteke aitzaki bat, ez, norabide hori, zehazteko, eta horretarako denok egon behar gara, eta denok esaten denean da, ez, handiak, txikiak eta eskuin esker, eta ahots bat falta baldin bada, ez gaude denok, ez? Hori da nire ustez, feminismoaren, ekarpen handienetako bat, ez? Hemengoak eta hangoak, ez? Eta hemengoak eta hangoak, eta hemengoak eta hangoak, ez? Urrutikoak eta gertukoak, ante eta handiak eta txikiak, ez? Eta margenetan dauden oro. Eta esandakoa, ez baldin badago, ja ez da plan bat denon artean, egindakoa. Eta egia dena da, orain arte, plan orokorra tresna bezala oso zurruna, oso, astuna, eta beti joan dela errealitatetik, ez, aparte, oso, bueno, hainbeste gai sektorial eta hainbeste, gai juridiko daudelako beren gainean. Baina oso tresna eraginkorra, izan daiteke bere pentsatze prozesuan. Eta, zaintzaren, ikuspegia nik bi alorretatik ekartzen dut, plan orokorraren pentsatzeko modura, ez? Alde batetik egiteko nola egiten den plan bat, hori denon artean egin behar dela, eta baita ere zaintzea, ez? Komunikazioa, zaintzea, nola egingo dugun, elkarlan hori, edozein modutan ez delako, ez? Osea, hori zaintzea, horretan, atentzioa jartzea eta egiteko, ez, politikak, ez? Egitearen politika hori, ekintzaren politika hori asko, arreta jartzea. Eta bestea litzateke, orain arte hirigintza asko izan dela, diru irabazpide bat, ez? Horregatik hainbeste, ez? Korrupzioarekin hain harremanean izan dela, ez? Zaintzaren arkitekturak egiten duena da, hori, azkenean hirigintzak, eta gauzak modifikatzeko eta gauzak egiteko noski, ekonomia bat, ekonomia ez da gauza korrupto bat, baina dirua irabaztearen edo ez produktiboa izatearen, helburua bai, ez? Azkenean, lurraldea delako denon, aberastasun bat, eta hori da, ez, zerbitzu publikoa izan beharko litzatekeena, eta orduan horren, ordez, ez, pentsatzea, hori nola bizi gaitezken denok, eta, bai komunidade, ez, giza komunidade bezala, eta baita ere bestelako animali, ez, bestelako, paisaia eta beste, izaki bizidunekin batera. Orduan, bizitza, erdigunean jartzea.. Eta guzti honekin, hasieran esaten nizuen bezala, plan orokor baten pentsatze prozesua herria egitea da, herrigintza da, edo nik horrela ulertzen dut, eta horregatik iruditzen zait oso tresna eraginkorra. Eta azkenik, horrelako plan orokor bat egingo balitz, ez, nik zer eskatuko nioken Debakoekin batera, ez, egiten hasiko bagina, ja saioak aurreratu ditu, ez, lehenengo herri sistema, ez, nolakoa den herri sistema Deban, eta baita saioak esandako, eta noski, ez, Esterren birgaitzearen ikuspegitik, hiria egitea edo lurralde egitea edo herrigintza egitea edo plan orokor bat egitea ja ez da hastea, baizik eta daukagunarekin, dauzkagun baliabide humano, fisiko, ez, eraikiak eta naturalarekin, hobeto funtzionarazten jartzea. Eta pertsonalki interesatuko litzaidake, nolakoak diren Debako eraikinak, ez, ze puntura arte, osea, energetikoki begiratuta, ez, ze behar dauzkaten, ez, zaharrak edo berriek, baita ere irisgarritasun aldetik, eta hori, ez, horrelako azterketa bat egitea inportantea irudituko litzaidake, eta bigarrengo alorrak, turismoak eta etxebizitzaren tentsio horretan, ze ezaugarri dauzkan, Debako kasuan, etxebizitza politika bat planteatzeko unerako. Eta listo. Bueno, entonces voy a aprovechar, he escuchado la, bueno, me han traducido la intervención del señor que comentaba un poco, que se preguntaba la relación que había entre el debate de Plan General y Alameda, ¿no? Voy a aprovechar para explicaros que esta serie de 4 sesiones de debates temáticos acompañan o son previas al proceso participativo que haremos a finales de noviembre en relación a la Alameda. ¿Por qué se hacen debates o sesiones previas antes? Porque creemos que el proceso participativo no puede ser només solo un acto extractivo puntual de un fin de semana, sino que tenemos que capacitarnos todos, tener todos presentes los elementos con los que reflexionar. Es decir, tenemos que evitar que sea una interacción que simplifique las cosas. Hemos de conseguir recoger la complejidad de lo que supone para todos ustedes la Alameda. Para ello hemos ido intentando, iniciar con un debate sobre la cuestión de la cultura, porque en este momento utilizáis el centro del Parque de la Alameda con una carpa para muchas actividades culturales. Por tanto, si vamos a reflexionar sobre el futuro o sobre las actividades o usos de la Alameda, seguramente también es importante haber actualizado una reflexión sobre qué modelo de espacios culturales queremos para Deba. Por eso, el pasado jueves hicimos ese debate. Al mismo tiempo, si queremos hablar de la Alameda como un punto de arranque de la ruta del Paleolítico, valía la pena que el sábado en la carpa, nos actualizásemos sobre el potencial paleolítico y de geológico de Deba, que es lo que hicimos el sábado. Al mismo tiempo, como ha explicado Esther, que es la única que he podido comprender, porque todavía no entiendo el euskera, la Alameda es un elemento que es el gran conector, es realmente el espacio a través del cual podemos llegar a todas partes, o debemos llegar a todas partes. Por tanto, era fundamental que hoy, a nivel local, más territorial, incluso filosófico y de planeamiento general, pudiéramos compartir con ustedes las grandes cuestiones. Porque, sin duda, cuando el fin de semana que hagamos el proceso participativo de la Alameda, yo les cuestiono a ustedes reflexiones, ya las habrán empezado hoy quizá a hacer. O sea que para nosotros la participación es un acto de cultura, es un acto de conocimiento, es un acto de construcción colectiva y necesita mucho tiempo. Y por ello estas sesiones, y aprovecho para agradecer a las tres ponentes y sus intervenciones, ¿no?, que las hemos estado comentando con anterioridad, les agradezco su generosidad y el compromiso con este urbanismo más cooperativo, ¿no?, donde la ciudadanía realmente pueda liderar hacia dónde quiere que vayan las cosas. Aprovecho también para decir a Itziar que, y más, ¿no?, que gracias por articular estos espacios de debate que, como sabrán ustedes, los vamos a grabar, van a estar registrados y se suben a la página web del ayuntamiento. De tal manera que en cualquier momento cualquier persona puede acceder a estas charlas, a estas aproximaciones de las ponentes y obtener así todo ese conocimiento que quizá de otra manera nunca lo hubiese podido tener. Y ya está, en principio, como no quiero acumular más tiempo, no sé si me gustaría, si el público tiene reflexiones a hacer, o si hay alguna de los conceptos que han explicado las ponentes que quiera que se profundicen o que no se han entendido suficiente. Nos preocupa mucho que el urbanismo va unido a palabras o a tecnicismos, y parte de devolverle a la ciudadanía su derecho a liderar cómo quiere que evolucione su municipio es también que esos términos, esas palabras, se hagan más digeribles, ¿no? Y más comprensibles. Yo creo que las tres ponentes lo han hecho así, pero no sé si en algún momento alguien de los que está aquí presente quiere alguna aclaración más. Sería el momento de hacerlo. Guillem tiene una pregunta. Yo solamente comentar desde el punto de vista del ayuntamiento que muchas veces, o mi percepción al menos es, tenemos un reto, debemos asumir ciertos compromisos para dar ciertos resultados. Se entiende que el sistema político tal cual de representación busca que haya unos electos que son los responsables de tomar ciertas decisiones, pero cuando entramos en ámbitos como este o en reflexiones más a largo plazo, aunque también tengamos que responder a las necesidades de hoy en día, veo un poco ese, y yo lo admito desde mi punto de vista y desde mi responsabilidad, el vértigo a cómo se asume de verdad un debate a largo plazo, intentando al mismo tiempo dar respuesta para eso a lo que fuimos elegidos. Es decir, más allá de después de las dinámicas que se puedan dar en comisiones de trabajo, etcétera, etcétera. Es un poco como si fuera contradictorio a su vez, ¿eh? Entonces, yo me siento en ese... Entonces, cuando se abre, cuando veo que el debate al menos se amplía, me relajo en ese ámbito. Pero después, cuando yo lo miro desde la responsabilidad que tenemos, digo, nosotros tenemos que dar alguna respuesta. Y esa respuesta se espera que sea en un tiempo relativamente corto, o hay que hacer el plan del estuario. Vale, pues, ¿qué planes? ¿Cómo lo vamos a hacer? En ese plan, ¿en cuánto tiempo vamos a cumplir cada neurri bakoitza, cada medida que vamos a tomar? O lo mismo con lo de la Alameda. En este caso, al centrar en la Alameda, pienso que, aunque hacemos una reflexión mayor, podemos hacer un ejercicio en una menor escala. Pero, por eso, en este sentido lo veo como esa facilidad, pero cuando empezamos a hacer esas reflexiones, que ya las necesitamos, hacia dónde queremos que vaya el municipio en términos generales, es ahí donde veo esa dificultad que yo personalmente, y supongo que los compañeros que están conmigo en la comisión de urbanismo, ya la ven. Al final es ese un poco el debate. Guillem, si me permites, yo te contestaría que el territorio es como un cuerpo y por tanto hemos de garantizar estratégicamente la salud de ese cuerpo. Por tanto, un territorio, para que tenga salud, tiene que estar conectado, tiene que poder realmente ser un lugar para recibir y desde donde salir y desde donde entrar, ha de estar bien conectado con su entorno. Por tanto, hay unas cuestiones estructurales, estratégicas, que yo creo que las tres ponentes seguro que han señalado, que son las que hemos de alguna manera todos coincidir y ponernos de acuerdo. Después, cómo se ejecutan, ¿no?, algunas transformaciones para garantizar que ese cuerpo esté bien, crezca bien. Ahí es donde hemos de garantizar que además de los técnicos que tienen sus herramientas y sus conocimientos, la ciudadanía esté al lado. Aquí el gran reto es pasar a lo que se llama el urbanismo de acompañamiento. Es decir, que no sienta la ciudadanía que esas cuestiones que le van a impactar en su vida diaria se hacen en un despacho o se hacen desde los despachos de los técnicos o desde los políticos, y la ciudadanía un poco se siente ahí que simplemente tiene que hacer alegaciones una vez se va a aprobar las actuaciones. Y lo que estamos intentando algunas personas de nuestra disciplina es devolverla a espacios de una cierta reflexión conjunta, unos consensos, y eso es lo que marca lo que es posible hacer y en qué tiempo se puede hacer, ¿sabes? Porque muchas veces, cuando se deja de lado a la ciudadanía, un ayuntamiento puede aprobar con mucha celeridad proyectos, pero luego la ciudadanía se va a quejar, va a hacer alegaciones, va a impugnarlo, ¿entendéis? Y luego eso se va a retrasar. Por tanto, nuestra experiencia es que es mucho mejor dedicar tiempo previo a hacer un buen mapa de agentes, a quién le afecta esa transformación, quiénes están implicados, A quiénes queremos realmente, ¿no?, beneficiar y por qué. Y si se dedica tiempo a eso, que son como las preliminares, después las cuestiones más técnico-administrativas van más ligeras. Por tanto, yo creo que el esfuerzo porque Deva, a raíz de, como excusa la Alameda, empiece a reflexionar sobre cultura, sobre geoparques, sobre paleolíticos, sobre planeamiento, sobre conexiones, comunicaciones, etcétera, etcétera, es lo que le va a dar la madurez para que cuando vosotros aprobéis determinados proyectos vayáis más rápido, porque más fácilmente vais a tener el feedback, la respuesta del acompañamiento o no de la ciudadanía. No sé si me explico. Yo creo que básicamente el reto de cualquier municipio ahora es volver a transmitir a la ciudadanía que ellos son importantes, establecer canales permanentes de comunicación y de acompañamiento, para no equivocarnos. Si pensamos todos, nos equivocamos menos. Si se lo piensan solo unos pocos, y a veces arquitectos o urbanistas de otros lugares, pues hay más riesgo de error. Por tanto, por eso era tan importante la intervención de Saioa, de Esther y de Ula, ¿no? Como son tres niveles de pensamientos desde distintas escalas, pero que son coherentes entre ellos. Eso es el urbanismo. Y eso es lo que yo creo que es la principal estrategia. No sé si me he enrollado mucho, excusadme. A ver, yo, una cosa, ya lo siento no estar de acuerdo contigo, no en lo que has dicho, sino que eso plasmado a la realidad, en mi experiencia nunca se da. Te quiero decir, yo soy, por supuesto, muy a favor de la participación ciudadana, si no, no estaríamos aquí, de hecho. Saldrán una serie de cosas, ya ha hecho Saioa, que luego vienen los técnicos, luego van los políticos, y luego van esos señores que nos retrasan todos los proyectos que están ahí arriba, diputaciones, gobiernos y tal. Entonces, yo lo que no veo es la agilidad ahí. Toda la demás agilidad, pues, ha explicado Esther unos proyectos que yo ya los conocía, y mi antecesor también los conocía. Entonces, te quiero decir, es muy bonito la teoría, y ojalá seamos capaces de hacerla, pero yo me encuentro, mi oztopo principal son en que no dan a los ayuntamientos ni a los vecinos ni una posibilidad de adelantar o facilitar, vamos a decir, ese trabajo. Yo ahí es donde veo. Me alegro que digas que eso va a ser más rápido, pero siempre nos encontramos con alguien que nos pide un informe que no sabemos de dónde viene ni para qué es, igual es solo para sujetar las gafas, pero ese informe nos sigue retrasando. Entonces, sí, porque saldrán cosas bonitas y yo quiero que mi pueblo sea bonito y que yo pueda vivir en él y los demás también, pero me encuentro siempre con la misma, con esos frentes que no elegimos, bueno, sí elegimos porque alguien les vota, pero que están ahí y siempre nos están como, no sé si de policías o de qué, pero nos están resguardando. Entonces no veo, no sé cómo buscar esa agilidad para hacerlo. Ojalá la encontremos. No, yo creo que describes con exactitud lo que pasa, no solo en Deva, sino que pasa en cualquier lugar donde la administración se ha puesto al servicio de sí misma y no de la gente. Es decir, la administración genera unos protocolos y unos procesos que en sí mismo se quedan como ensimismados, en sí mismos, y olvidan que el objetivo es, como decía el alcalde, una ejecución concreta, con un dinero que los ciudadanos han pagado y que quieren que se utilice para esa cosa concreta, ¿no? O sea, hay ahí un reto y la inercia de una administración que en sí misma acaba boicoteando para lo que estaba creada. O sea, la administración está para hacer posible que ese dinero público se concrete en acciones, pero se acaba convirtiendo en una especie de laberinto, ¿de acuerdo? Por eso es muy importante, uno, reconocer que las técnicas y técnicos que están en la administración les hemos de dar voz, presencia y más protagonismo, que es lo que hoy estamos teniendo aquí. Es decir, hemos de reconocerles que ellos también están en este laberinto administrativo, pero que sin embargo mantienen la visión y la devoción por el servicio público. Esto es el primer punto. Segundo punto, los políticos tienen que ver que la ciudadanía es consciente de las dificultades que tienen, y aquí también nos damos cuenta de eso. Y tercero, la ciudadanía tenemos que apoyar a técnicos y políticos, decirles, hay dificultades administrativas, pero estamos con vosotros y vamos a estar ahí insistiendo en que esto se agilice. Como cualquier administración superior acaba estando en manos de un político que es votado por ciudadanos, cuanto más lobby ciudadano tengáis en Deva, Cuanto más consigamos en la Alameda que vengan personas y participen de las sesiones, más prestigiado estará vuestro municipio de cara a los gobiernos superiores. Es decir, lo que hemos de conseguir es dar ejemplo de actividad ciudadana, de interés, de calidad, y eso nos da un plus para luego reivindicar, para que luego la oposición y el alcalde podáis ir a otros órganos superiores y decir, nosotros estamos haciendo los deberes, nuestras técnicas están haciéndolo muy bien, los ciudadanos se están movilizando y se están comprometiendo y están viniendo a los procesos y a los debates, merecemos más. O sea, yo estoy de acuerdo contigo que es muy difícil, pero te aseguro que todo lo que desde hace un año estás haciendo aquí en Deva son los pasos básicos para ganar autoridad. Y desgraciadamente, aunque la tengáis legítimamente por las elecciones, necesitáis todo esto de más.